Gaurko agerraldien helburu da alde batetik salatzea, zer da behien gertatzen ez bakarrik hemen Durangon, baizik eta beste hainbat lekutan, ez? Bai Mendiolan, bai Euban, bai Orosketan, Zornotzan, zelan abiadura handiko trenan obrak aurrera doiez, zelan lehen bizitza, baserrizek, nekazal lurrek esan lekuen gaur egun porlanez betetan dabizen. Eta, bueno, hori salatu nahi dugu zelan gaur egun kriston dirutza gastatzen diezen, gastatzen dabizen abiadura handiko trenan obrak egiteko. Autonomia erkidegoko biztanle bakotxeko 4.849 euro gastauko dabez edo gastau nahi dabez azpiegitura honetan. Eta aldiz, Bizkaitar bakoitzeko adibidez 2010erako 583 euroko gastu soziala aurre ikusten da, ez? Orduen, uste dugu sasoi honetan, krisi sasoi honetan, Durangaldean langabetitasak bikoiztu egin da, 6,70-etik 12,70-era pasau da. Nun amazken 11 hilabetetan 322 ere aurkeztu diezan. Garai hauetan zelan agintariek zelan erabakitzen daben dirua, xautzea, alperrik altzea abiadura handiko trenean, beste behar batzu dagozanean, ez? Horren aurrean, abiadura handiko trenen aurka emoten diezen argudioen aurrean, administrazioak entzungo egiten dau, eta guk gure aldetik salaketakin jarraitzen dugu eta mobilizazioekin jarraitzen dugu, ez? Orduan gaur hemen, Durangaldeko HT gelditu elkarlanak eta baita Zornotza bizirik taldeak obrak salatu nahi duguz, eta larun bat honetan egingo den mobilizazioan parte hartzera deitzen dugu, ez? Guztietan antolatu die autobusak, manifestazioa arratsaldeko 4etan izango da Hendaian, eta, bueno, ordu bat aterdiak ordu bisek aldera, herri guztietatik autobusek urtengo di, orduen, bueno, animau parte hartzera, uste dugu ontxe dela momentu eta, bueno, hoize, beharrezkoa dela danon parte hartzea.